Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri beste behin Arantzadik antolatutako 45. etnografia jardunaldietara. Gaurkoan hizlari dugu Mikel Prieto, Gil de San Vicente. Bere hitzaldia izango da, genealogiatik etxeko dokumentuetara Gipuzkoan. Zer esan, Mikeletaz, bera pedagogian doktorea da eta urte askoan irakasle izan da. Gipuzkoako artxiboetan hainbat ikerketa burutu ditu, gai anitzen inguruan, bisagren inguruan, burniziriak, giltza handiak, eta tartean etxe eta baserriak ere ikertu ditu paper guzti horien artean. Ari honetan edo hildo honetan bere lanetako bat dugu albiztur, 1552 baserriak eta etxeak, 2014an argitaratutakoa. Eta gaurkoan ere, hori izango dugu izpide, ezta, etxeak eta baserriak. Eta are 5 mende dituen etxe baten ondarea aztertzeko zein metodologia erabili behar diren erakutsiko digu gaur. Adibidez, artxibo historikoetako genealogiak berrikusiz edo etxeko ondareari loturiko dokumentuak arakatuz. Beraz, hitza berea da, eta eskerrik asko, Mikel, gaurkoan gurean izateagatik. Aurrera. Bueno, arratsaldeon denoi, ea tarte hon bat pasatzen dugun. Rosa Hierbe, irakaslea maiz topatu izan dut Tolosako artxiboan, eta bera beti biltzen da, jendea zirikatzen eta animatzen artikuluak idazteko. Eta azkeneko bea badaki, zertan nabilen, eta ea idatzeko nuen artikulu bat. Eta erantzun nien, bai, eta gainera ingo dut genealogistak, bai, Donostiako Elisbarrutiko artxiboan, edo, bueno, genealogia egiten duen, orduan igual berrio hasi behar dut. Bueno, orduan, berak eskatu ziren artikulua, esan nien baietz, eta Rosari, eta esan nion, egingo nula genealogistak ikusten ditudanean. Magina bat, milaka datu, osea, arbola zoragarriak, gainera, miniatura lan batzuk, ez? Eta irakasle izan naizenez, hemen publiko artean dagoen beste norbait duzelaxe, esatezu, lauko eskua duen batek, ez da? Buruan, almazena ere horrek badu, ez? Eta gero, persona horiekin hitz egiten duzu, eta ez dute irakurri ez da Birramonaren testamentu bat. Ez dakite, nun dauden. Eta okerrago dana, uste oker bat dago zabaldua, eta da gure aurrekoak, nola diru gutxi zeukaten, askoki, nola baite mundu ruralari lotuak, eta gaizki pasa zuten, eta nola egingo zuten, nola egingo zuten, eskituratu, eskontza, eta ez zekuten ezerta. Testamentua zertarako, ez da? Iritzi hori okerra dela demostratzen saiatuko naiz gaur. Eta zuetako edozeinek Birramonaren testamentua, edo Birraitonaren testamentua, Tolosan edo Oñatin daukala. Hori argumentatuko dut. Orduan, izenburua desglosatuz, motiboa badakizue, artikulu bat idaztea da, eta artikulu horren lehenengo zatia da gaurko hitzaldia. Eta bigarrena izango litzake, pixkatze tipologia, ez da? Orduan, gaur prozedura edo nola jokatzera iritsi nahi zen, zenbat denboran, esperientzia bat kontatu behar dut, ez da? Ez noa klase bat ematea. Gertatu zaidana, kontatzera noa. Klasea emateko, hemen dago sekulako lana, Aginagalderen tutorial hau, ez da? Hau aztertu beharko litzake ondo, eta bakoitzak honen aurrean bere burua jarri, eta ikusi noaino iritsi dan, eta bar. Eta bera bezala,
beste batzuk egindako beste lanekin ez da, baina gaur hemengo nire asmoa ez da hori. Nire asmoa da 14 urtetako esperientzi bat kontatzea, 2010 inguru hasita. Orduan, esan duen bezala, Albistur 1552 liburuan, helburua zen, erreferentziak ematea jendeari, gero beraiek edo etxeko historia egiteko, edo eraikuntzaren historia egiteko. Hori liburu hori bukatu zen 2014an, egiten hasi baino lehenago ja aritu nintzen, 5 mendeko etxeak, 5 mendeko historiak. Zergatik, Albisturren datoz nolabait zarrak erdi osoarenak eskitura horrek markatzen zuelako. Zuak etxea errezkero, haren kontrako eskitura bat, ez da? Eta hor gehienak, auzo gehienak, herritar gehienak azaltzen ziren. Lan horren inguruan, zapla, 5 mende etxe berean egondako familiak azaldu ziren. Eta hor dago konzeptua, 5 mende. Famili bera, noski, ez? Apellido aldatuz, baina famili bera, 5 mende. Orduan, hori nolabait lantzen aritu naiz, harriz geroztik. Beraz, gaurko gaia, esaten degunean, 5 mendeko etxe jabeen katea, ze esan nahi dut horrekin? Hemen definizioa erdian dezuen. 5 mendetan zehar, etxearen transmisioa, edo jabetza, dokumentatzen duten agirietan oinarrituz osatutako katea. Batez ere, bere testamentu, eskontza paper eta hitzarmenen bidez. 15-16 belaunaldi. Orain, Pepe Mujikaren inguruko ikerketan musika baserria azalduko da, eta hor ikusiko duzue kate bat. Eta gaurko hitzaldian ere, momentu batean, hitz egingo dut, batez ere bigarren partean, argitaratu gabe edo bukatu gabeko ikerketetaz, ezta? Orduan, hau, gaur egun, Balearrainen ari naiz, Balearrengo liburua borradorea bukatzen, eta han, hainbat etxeren 5 mendeko katea egin behar izan dut. Orduan, hau adibide bat izango litzake, ez? Oraindik kaleratu gabe dagona, Lopetedi oinetxearena. Orduan, 15-16 belaunaldi izaten dira, kasu honetan 17, dena dokumentatuta, eta hemen jabe berria izanagatik, etxeari buruz jakin nahizun, ez da, edozein gauza etxeari buruz, baina baita ere azaltzen zaizkion beltzei buruz, bai? Txaketa garestiz jantzitako beltzak etortzen zaizkio Lopetegi, Lopetedi bere abizenaren bila, bere oinetxearen bila. Orduan beak jakin nahizun horri buruz ere. Eta baita ere galdetzen zuen etxearen obra nagusiaren data. Zein zen, obra nagusi horren data. Orduan, gero azalduko dut. Baina katea ikusten dezuen zertaz ari geran. Orduan, 5 mendeko katea hori izango litzake, eta faltako litzake esatea etxeko dokumentuak. Etxeko dokumentetara, ez da? Aipatu dudan bezala, ikusi dut jende asko saltoa ematen, Albisturko genealogiatik artxiboko dokumentuetara. Orduan, dokumentu horietaz ulertzen dudana dela, zentzuri zabalenean ondare. Alegia, izan daitezke, badibidez, lagun batek 5 mendeko, familik horietako bat, falta zuen testamentu bat. Eta testamentu horren bila, ez da? Joan nahi izatea testamentu hori eskiturari ondare bihurtzen da. Izan daiteke aurkitzea obra eskitura, ez da? Hau da, berak
eta gaur egun hau da nolabait interes handiena somatzen edo iristen zaidana, eta da, etxe hau noizkoa da. Ikusten ari garen hau noizkoa da. Bai? Obra eskitura aurkitu zen ezake? Eta hori, hortaz gero arituko gara, ez da? Hori ere, ondare, edo familiaren genealogia osatzea, edo inventario zabalenean azaldu daiteken edo zein gauzak. Herramientak, argintza lanak, askak, armarriak, altzariak, hor ikusten duzu. Orduan, sarrera honen ondoren, nolabait bost mendeko etxejabeen katearen 3 osagai nagusiak edo, ze konklusiotara iritsi naizen azalduko dut. Baina, elkarrizketak gogoratuz, hau da, bizitutako gauzak. Ez ditut, nerekin elkarrizketatu direnen izen abizenak esango, ez dutelako denborarik izan, haiei hemen eskatzeko. Orduan, lagun batek esango dut, aldiro. Orduan, lagun batek, Pepe Mujika bazetorrela. Eta, bazetorrela, zian amalau garren urtea esan, 2008 eta gero, etorri zen, 2015 garren urtean etorri zen, ezta? Eta galdetu zidan, haizu, albisturko lana egin dezu, albisturko Mujikak, Emiliano eta Luistar eta famatu horiek, euskal idazle horiek, ez dute zerikusirik izango zearekin, ez? Pepe Mujika uruguaikoarekin. Begiratuko zenuke? Orduan, ura begiratuta, ikusi nuen, ura begiratzeko, orduan, ikusi nuena izan zen, lehendabizi, genealogia aldetik, Pepe Mujikaren familia nondik zetorren, ezta? Eta, orduan, konturatu nintzen, orain esatera nuan lehenengo gauza, ez? Mamia, izan genuen elkarrizketaren mamia. Bai hemengo jendea, galdu egiten zen, eta bai kanpokoak galdu egiten ziren arrazoi gehiagoekin, Argentinan, Uruguaien zeudelako, ezta? Baina hemengoak galdu egiten ziren, esaterako, Juan Mujika azaltzen zanean, azaltzen zitzaizkien dozena bat, ezta? Orduan nola lotu, hori zeinekin. Berriz, beste batzuk kanpotik nahastu egiten ziren, eskio itxasondokin nahastuz. Hau da, akats mordo bat zegoen, nolabait genealogia pixkat egin badezuen, momentu jakin batean esaten duzu, hau nola dihoa? Orduan, kontrastatu behar bat zegoen hor. Eta kontrastatzeko, orduan, egin izaten duguna, da, ez bakarri begiratu mendez menden ateatzen da. Seminero da joan, irakurri jatorrizkoa. Jatorrizkoan azaltzen direlako askoz datu gehiago, ezta? Eta zalantzari gelditzen bada, bat daude beste aukerak, orain esango ditu danak, ezta? Orduan, hemen, 6 belaunaldi hauek ikusi ondoren, kontrastatu genitun, musika baserriko Pedro Mari, ja ez dago, gurekin, Pedro Mari eta Rosario. Orduan, Pedro Mari eta Rosarioen aurreko guztiekin kontrastatu genuen. Eta ikusten gendun, garbi asko, ez zirala eskontzen. Hau da, Mujikako Ordanoren aurrekoak ibilita zeuden han, mendetan, baina ez ziren musika etxe horren jabeak izan. Horretarako, egin behar izan gendun, 5 mendeko etxearen jabekatea. Orduan, hori da justifikazio bat. Hemen dezue, Juan Musika eta Domika Aizpuruen arteko eskontza, sekulako nahastea. Zeratikan, batetik Juan Musika bat baino gehiago dago, bigarren abizena ez daukazu, zein da, orduan. Eta Dominika beste leku batzutan domen jada, Dominika Aizpuru ez da inon azaltzen,
Orduan, nola jokatu horren aurrean? Bueno, lehenengo esperientzian ikasi duguna da, lehenengo egin behar dana, komeni dana da, konfirmatuen zerrendak hartzea. Konfirmatuak, azaltzen direlako, familika, hau da, aita amak, eta momentu hortan konfirmatu dituztenak. Orduan, zu igual ez dituzu aurkitu, edo desagertu da, edo apaizak gaizki idatzi du, eta ez dago identifikatzerik gaur egun. Adibidez, Alkorta, sartuko banintz, alareta, irakurri du, pasatu duenak, ez da? Orduan, horrelakoan kasartze asko daude, eta motibo asko daude justifikatzeko izen bat ez ateratzea. Orduan, zer egin daiteke? Konfirmatuen zerrendak begiratzea. Beste estrategia bat, esango dut kofradien zerrendak. Kofradiak, momentu jakin batean, herrian sortzen dira kofradiak. Zertarako sortzen dira? Elkarri laguntzeko, gastuak eta hobeto gestionatzeko. Badibidez, heriotzaren inguruko gastuak eta bar. Kofradi hortan, kofradikideen zerrenda daude ere. Orduan, begiratzen badezue, karpeta de albistur, ezta? Karpeta badago, funtsak albisturko elizatik eramandako guztia. Hor begiratzen badezue, aurkituko dezue Kofradia del Rosario dagola, eta hemen jarri dizuet Baliarraingo Kofradia del Rosario. Baliarraingo liburu batzuk falta ziren, orduan alegindu behar nuen alik eta zerrendarik zaharrena aurkitzen. Eta Kofradia del Rosariok eskaini zidan. Beraz, osatu ahal izan dut, 1800 inguruko famili guzik. Momentu hartakoa. Guzik edo, behintzate ikuspegi oso bat. Hori izango litzake orduan, bigarren estrategia. Hirugarren estrategia, fabrika liburuak. Fabrika liburuetan jartzen duzu. Fabrika liburua, 1550-1623. Zesan nahi du horrek. Errektoreak egite dituzten bilerak eta gastu guztiak hor juten da jasotzen. Orduan, Balerrengo kasuan adibidez, falta dira hainbat liburu, baina bapatean aurkitzen duzu, mende jakin batean, Elizarekin herriak zorra duela, eta ordaintzeko Elizaren adan etxe bat, elzorrotz, konponduko duela herriak. Eta etxez etxe, zenbat harri, zenbat ondar, zenbat egur, dena etxez etxe, azaltzen zaizu, deskribapen ikaragarri bat, ezta? Orduan, elementu horiek oso interesgarria dira, zu batetik, nahi badituzu jakin, ze etxe zeuden momentu hortan familiz osatuak, eta zintzuk ez, momentu hortan jasotzen duzu inpresio orokorra, ez da, hori da bilatzen ari gerana. Eta beste bat, izango litzake, laugarren estrategia bat, matrikula parrokiala. Zer da matrikula, zuetakoren batek igual jakingo du? Norbait edaki, zer dan matrikula parrokiala? Matrikula parrokiala zu bilatzen ari zeran, zure familiaren denbora aldi hortan topatzen badezu, liteken pagotxarik handina da. Zergatik, momentu horretan, herri osoa, famili osoak deskribitu dituelako apaizak. Zergatik, momentu horretan justifikatu behar duelako zenbat kobratuko duen. Orduan, ezberdina da, etxe batean, bi familia egotea edo bat egotea. Berak, deskribapen oso bat egiten du, etxe guztiak eta familia guztiak. Orduan, seminarioa juten bat zeate. Egin kontu, zeatela, ez dakit, kasu honetan, albisturkoak baldin bat zeate, eta nahi baduzuak jakin zerbait 1650, 1680 inguruan, badago bat, erabat osoa. Eta gero beste badago beranduagokoa. Orduan, estrategia hauek oso importantea dira. Ze ez badaukagu garbi, zeren bilagoa zen, alperrik. Edo zalantzakin baldin bagabiltza, alperrik. Behin baino gehiagotan, edo Argentinatik, edo ez dakit nondik dei bat, eta ez daukate garbi zeinen bila adidian orduan, lehenabizi ondo identifikatuta eduki behar dugu gure protagonista.
Urrengo puntua da, urrengo puntua izango litzake, ondokoari han seminarioan gaudela, ondoan lagun bat. Eta aldian behin begiratu eta irrifarra egiten du, aurkitu du. Eta begiratzen diot eta jartzen du testo. Ez du jartzen bakarrik noiz hil zen, baita ere jartzen du testo. Eta testamentu hartu behar duzu. Baina hori hartu diteke? 10-tik 9-tan, erantzuten dizute hori. Nola hartu diteken? Zeinek borratu digu hori burutik? Testamentu hori Tolosan edo Oñatin dago. Segun eta zure aurrekoak, ze distritotan zegoen. Orduan, kasu hontan hemen dezue, zearen testamentua, etxe musika, etxeko jabe baten testamentua. Orduan, ze aportatzen du testamentu, lehendabizi, igual, ze aportatzen du testamentu batek? 3 gauza esango nituzke. Lehenengo gauza, ikusiko dezuten bezala, Francisco Lasa hau, Francisco Lasa, y Catalina de Erauskin, su legítima mujer. Orduan, badakigu zeinekin dagoen ezkondua, bere burua identifikatzen du, ezta? Baina, azkar asko jungo naiz, ezta? Jungo naiz. De la Villa de Astigarreta, y quiero que me entierren en la sepultura principal de la Casa de Música. Es dueño de la Casa de Música. Es el que nosotros estábamos buscando. Vale. Segitzen dugu bera, eta Elizari zer emango dion, zer ez dion emango, eta gero orduan tokatzen da familiari buruz hitz egitea, bere burua identifikatzeko, eta dio. Y también decimos que antes de ahora, bellan, ¿está? Ari naiz, segitzen diazu, ez? Y también decimos que antes de ahora tenemos señalados, markatuko dute behatzarekin irakurtzen detena, ze oiturak agintzen du hemen, tenemos señalados y dados a nuestros hijos de nuestros bienes y legítimas, como parece por los contratos y capitulados que pasaron por testimonio de Juan de Aracama y Miguel de Zumalacárregui, escribanos, esan nahi du, y nos remitimos a ellos. Ara, o sea que ya, badaukagu, ez bakarrik bera identifikatuta, baizik eta badakigu beraien etorkizuna diranak, ezta? Noren aurrean eskondu diran, eta hor legitimak, zeniparteak euskeraz, legitimak banatu dituzte. Ja ezta? Ja bagoaz, urrengo belaunaldira. Goazen Arakamaren gana, edo goazen beste horren gana. Eta horrela, beste bat, horrela, ezta? Juten gera, lotzen, eta beraka joaten. Noraino? Trentoraino. 1540, 30, 60, segun eta etxean nora dagoen, ezta? Orduan, ikusten dezutenez, testamentu batek, gutxienez, 3 informazioiek ematen dizkigu, ezta? Dato biografiko batzuk, eta gero esaten digu, horren barruan, oso importantea dena, bere etxea zein dan, eta baitare nork nori emango dion bere ondasuna. Kasu hontan, osasun gutxi. Barkatu osasuna, ondasuna. Kasu hontan, ondasun gutxi. Oso, hau testamento laburra, laburtzat hartu beharko genuke, ezta? Txikia. Orduan, tripetako mina ematen du lagun horrek ez jotzea Tolosara edo Oñatira. Orduan, nik esaten diot, guazen zera begiratzea, artxibo atarian. Ea testamentu hori dagon. Orduan, artxibo atarian sartzen gera, zuek oraintxe bertan egin dezakezuen, zuen mobilarekin, sartzen zeate artxibo atarian gipuzkoa.eus, eta
Eta hor, galdetuko banu, adibidez, testamento, eta jartzen dut, Baliarrain, bai, asaltzen zaizkit 17 erregistro, ezta? Ordenatzen ditut denboraren arabera, ordenatzen ditut, eta ikusten dut, 16. mendean hasten dela lehenengoa, bai? Eta azkena, 20 dijoa, eta azkena, 1919, ezta? Orduan, horrela bilatu dezakezu, eta suerte eukik dezakezu, topatzen badezu. Baina nik jarriko banu testamento Baliarrain jarri beharrean, jarriko banu Zumarraga, 2301. Hau zer dago? Zuek juten bazeaten Zumarragako udaletxeko artxibozainaren gana berehala ulertuko duzue. 16. mende osoa eta 17. mendearen erdia, edo, gehiago dijoa, dena deskribitu du. Orduan, nahi badezue, egin kontu, nahi dizutela lan bat egin arotzei buruz, 16. mendeko arotzei buruz. Komeni zaizue, hango irakurtzea. Gipuzkoan ez dago besterik. Egin kontu, ez, nik sastreak nahi ditut, sastreak. Komeni da sastre Zumarraga jotzea. Zergatik? Handagolako sastre bat oso ezaguna, eta bere eskitura piloa zenbat kobratzen zuen eta nori zer saltzen zion. Orduan, eta zergatik hori, desoreka izugarria dago. Eta orduan, galdetzen badiezue, Oñatiko arduradunari, Ramon Martini, galdetzen badiezue, berak esango dizue, guztira, 110 dagola deskribatuta bakarrik. 110. Orduan, horrek esan nahi du, oraindikan gauza asko deskubritzeko gaudela. Orduan, hau, ez, gustatuko litzateke zuek proba egitea zuen abizenarekin. Zuen abizena hemen sartu, artxiboatarian, eta ikusi, eta gero, sartu eta gero, ezta, ordenatu, eta ikusi ea nora eramaten zaitun, ezta? Ze herritara eramaten zaitun. Segun eta ze herritara eramaten zaitun, edo zure aurrekoak ze herritakoak diran, privilegiatu bazea. Zure familia, kasualidadez, baldin badator Zumarragatik privilegiatu bazea. Ze aurkituko duzu 16. mendeko zure familia tarte hori, antxe, zure tartekoak han egongo dira. Baldin bazea astigarretakoa, hobe dezu zure burua errekazulora botatzea. Testamento astigarreta, 58 atea dira, karo, testamento itzagatik. Jatzen baita astigarreta bakarrik. 952 bakarrik. Oso izugarrizko desoreka dago leku batzuetatik bestetara. Gero diru laguntzak iristen dira modu jakin batean, orduan elkanoren inguruan hainbat gauza digitalizatu dira. Eta horrela, ez? Golpekagoaz eta gero eta gauza gehiago dago. Orduan, hemen utzi dizuet idatzita Francisco Lasaren testamentua, Gorostarzuren aurrean, eta zer gertatu zitzaigun hemen Pepe Mujikarekin? Izan genula izugarrizko suertea. Ze Francisco Mujika jarri gendunean, espero dut orain gauzak ondo funtzionatzea, bestela.
Baina, orain ez dit eman nahi. GJ horregatik etzun ematen. Orduan, hemen, obligación de 1.500 pesetas de Francisco Mújica con su familia, vecinos de San Sebastián, a favor de Manuel Echenique sobre el pago del pasaje a Montevideo y término designado. Hau, Mujikaren aurrekoa da. 1852tik Donostira Montevideora dijoana. Hau da, nolabait, hau izan zen, ikerketa horren atea zabaldu zuen eskritura. Orduan hemen esaten du quien está en el comercio de Montevideo, Francisco Mújica de la otra parte con su esposa Catalina Cipriani, efectivamente, y dos niños de ambos llamados el uno José de 2 años y medio y la otra Ana de 7 meses. Eta esaten du zenbat ordaintzen duten, eta bar, ezta? Orduan, hau izango litzake prozedura, zuek egin beharko zenutekena, edo zuen tarteko bat ari baldin bada genealogia egiten, nahi baldin badu bere familiko testamentuak eta aurkitzea. Gero, 3. puntu bezala, jarrita daukagu, Ramon Mandresek Tolosan oihalden da zuela, esaltzen garraioko digilentzia baten jabe. Tolosako historiaz asko dakien batek, ikusi zuenean erakusketa batean, Goikoetxeakoak, beraiek, Goikoetxeako familiakoak, paper hau, ezta? Erosketa hau egin zutela Tolosan, goian jartzen du lleva los géneros el señor don Manuel de Asquibar de casa de don Manuel de Asquibar zan mayorazgoa Albisturko Goikoetxea etxekoa, bai? Eta ni hango artxibolana egiten ari naiz, bai? Hau da hango hidalgia froga. De la casa de Ramón Vandrés, el día 2 de enero de 1846. Eta hemen jartzen du, ze gauzak erosi zituzten, bai? De paño azul, de terciopelo, chaleco, engorbata, ze erosi zuten. Eta momentu horretan, orduan, Tolosako lagun honek kuestionatu egin zuen, eta arrazoi osoz, ze Tolosan Vandrés familiak zeatik Aragoi aldetik etorritakoa ziren, eta beraiek bazeukaten diligentzia. Orduan, egin genduna izan zen, berriro, familiko pizkat genealogia egiten saiatu, eta hasiera batean nahiko komplikatua izan zen. Zailtasun maila gorena esan leike. Ez genuen ezer aurkitzen. Baina, iritsi zen momentu bat, lotzen, iritsi ginela, Ramon Vandrés eskondu zen, Ascensión Zunzunegiren testamentua topatzera. Hemen jartzen dizuet, Ramon Vandresen eriotza, testoante Vicente del Alma, eta Ascensión Zunzunegi, testoante Melchor Ezkurdia. Orduan, hemen aurrean, dezuten, hori da, datu hori asaltzen da, seminarioko original horietan. Hori ez dago mendez-mende. Zuek mendez-mende esaltzen zeate, galdetzen dezue, eta detail hauek ez dira asaltzen. Hori bakarrik jatorrizkoetan. Horregatik, hasieratik komentatu dugu, jatorrizkoak irakurtzearen komenentzia. Eta emakume honen testamentua
irakurtzerakoan, hemen ikusiko ezue, Testamento de María, Testamento de María Ascensión de Zunzunegui, viuda de don Ramón Vandrés, vecina de esta villa. Bai? Orduan, hemen zer ikusi genuen, berak testamentu hontan aipatzen du nola bere senarra, bera hiltzera dijoa, kolera, 1855, izurrite izugarria, bera hiltzera dijoa eta bere senarra hilda. Orduan, aipatzen du el comercio propio. Aipatzen du la caja, bai? La caja del comercio propio. Aipatzen du bere anaiari, Ramon Vandrés Zanak, bere anaiari hainbat diru eman ziola, beraiekin soziedade bat egiteko eta komertzioa aurrera eramateko. Orduan, hori jakinda, egin genuna hurrengo pausoa, bagenekien egia zala, eta orduan, joaten zeatenean Tolosara edo Oñatira, zuen zaila da norberak bakarrik aurrera egitea mundu horretan. Komeni da bertako arduradunarekin. Han Oñatin bada Ramon Martin eta Tolosan bada Maider Etxagibel, ez? Eta orduan, aldian behin esaten dizute, ze gauza berdiak ari diran eguneratzen eta sartzen hor. Adibidez, duela urte batzuk, hemen sartu zituzten korregimenduko pleitu guztiak. Suposatuzun, informazio aldetik hankazo horatze bat. Milaka dokumento sartu ziren eta informazio pila. Gainera dokumentuetan interrogatoria daude askotan, eta interrogatorio horiek egiteko galdetegi bat, eta noski, eta lekukoak, orduan informazio asko biltzen da. Bueno, kasu honetan, galdu naiz, bai, kasu honetan, Tolosako arduradunak, garai hartan, Ana Otegik insistitu zidan, baina matrikulak industrialak irakurri dituzu, eta orduan, matrikula industrialekin segitu nuen aurrera, eta matrikula industrialetan azaldu zen Ramon Vandrés. Ramon Vandrés azaltzen zen, gero 1840 inguruan, gero ja 55 aurrera, hermanos Vandrés, hau da, sus hijos, ezta? Eta orduan hor ja kontrastatu ahal izan genuen, nola esaten zigutena egia zen, diligentzi bat bazeukaten, baina hau ere, bai, begira. Adibidez, hau da, razón de las existencias que se hallan en casa de Ramón Vandrés, 27 de septiembre de 1844. Entre telas, estameñas, bayetas, retortas. Orduan, horrekin iritsi ginen garbi ikustera eta denda hori bazegola eta horri buruz hitzaldi bat egin genuen, hau dena Elena Tuduriren jantzien inguruan, Elena Tuduriren ikerketa bere ilobak Emilio Latorrek argitaratu zuen, eta gero txiripa izugarriz Elena Tudurik lan egin zuen eta argazki batean azaltzen zen jantzia Goikoetxeakoa zen. Ezin da kasualidadia handiagorik zehatu, Goikoetxeakoa zen, eta orduan horren inguruan Ane Albizuren laguntzarekin eta egin gendun ikerketa bat, ezta? Eta ikerketa horren inguruan interesatzen zitzaiguna zen arroparen datuak topatzea. Holaxe. Orduan, behin puntu ontara iritsita, ikusteko aukera izan genuen, denda
nola kudeatu zuten. Orduan, dendan mugimendu handia eduki zuten, alpor mayor handizka saltzen aritu ziren, eta gero familiko beraien arteko eskontzak eta dirubanaketak ere aurkitu genitun. Baina aberatsak ziren, bai? Norbaitek esan dezake, bai, baina aberatsak ziren. Bale. Orduan, guazen ikustera orduan, aberatsak ez direnen, adibidez, kapitulazio batzuk. Hemen gaude, Azpeitian, 1818an, ezta? Eta familia hau ez da beretxearen jabe, maister dira edo errentero dira, ezta? Eta beraien semea edo alaba eskontzen danean, planteatzen dute. Primero dijeron que los expresados futuros novios casados, tal, pasarán a la compañía de los padres, donde vivirán en comensalía, en una mai baten, esan nahi du, ez? Elkarrekin biziko dira mai baten. Baina baina herentziaren barruan ezin da etxea sartu, ez dalako beraiena. Beraiek arrendatuta daude, ez? Alokairuan daude. Declararon que dicho Francisco y su esposa, además del novio, que tiene otros hijos llamados bla, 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 bla. Y a estos les ofrecen a cada 100 ducados, euskeraz pentsatu da, a cada 100 ducados, a 2 arcas y a una cama, con a 2 mudas, entregables al tiempo de sus acomodos. Orduan, eskontzen da bat, eta beste guztiei ematen zaien esaten die, hau da legitima, bai? Hau da kiltza. Hau da bilatu behar duguna, jakiteko, momentu jakin batean, etxeko jabetza noren gana joan. Momentu jakin batean, agian ez daukagu testamentu bat edo kontrato matrimonial bat, baina beste momentu batean bestea eskontzen danean, dena antolatu egiten da. Eta zergatik, momentu honetan, etxea dalako familiaren etorkizuna. Orduan oso importantea da, etxean geldituko denari, emango zaio diru gehiago, baina obligazio gehiago ere bai. Eta momentu hortan hori esaten zaionean, beste guztiekin pakea lortu behar duzu, eta bakoitzari berea. Eta horrela, mendez mende. Familia hau, hemen esaten du, bakoitza tantas mudas, etc. Familia hau bera, pasatzen dira hainbat urte, eta hurrengo belaunaldia gaudeia 1850an. Eta eskontza, kapituletazioetan esaten du. El padre de la novia dijo que en contemplación a este matrimonio y en pago de sus legítimas paterna y materna, ofrece y manda a su dicha hija 150 ducados de vellón, 2 camas con sus mudas, a la hija, ¿vale? Los mismos manifestaron, claro, se está casando la hija, y los demás, ¿qué les toca a los demás? Esan dugun bezala, legítima. Zenbat, seguro nago, zuetakoen bat ari da, errifar txiki bat sortu zaio, eta denok izpadu entzun etxean, legitima batengatik gorabere bat egon da, beste baten familian entzun dugu, ezta? Haserretu zian, honengatik edo horrengatik. Orduan, los mismos manifestaron que además del futuro novio reconocen que sus hijos legítimos, a María Josefa, Miguel Ignacio, Eugenio, el resto. Eta orduan, gero dio, hasten da esaten, bakoitzari zer dagokion. Eta 1950an gaudenez, egoera ez da gozoa, ezta? Eta orduan aipatzen du, es su voluntad que a la primera que es la hija al tiempo que contrajo matrimonio, le dieron 150 ducados de dinero, 2 camas, con 2 mudas y 2 arcas, tal. Vale. Segundo, al hijo Miguel Ignacio le dieron 50 ducados de vellón, una cama y arca. Vale. Tercero, Enrique María, que se halla con ánimo de trasladarse a ultramar,
se le dará el dinero para el flete de la embarcación en el que tiene que arriesgarse, ¿no? Y para satisfacerle su legítima. Vale. A Ascencio Miguel no se le dará nada por razón de que se haya empoderado en el ramo de clavetería, que debe serle de buen activo, y lo que gana en ella le sirva. Alegia, hemen ez da iristen denontzat. Zuri ondo juntzaizu. Ondo juntzaizu, segi. Bai? Bestei laguntzen saiatuko gea. Baina zegoera da. Urrengoa ere esaten du. A José María, que pasó a ultramar, otro más. Se le deberá recoger en casa, siempre que vuelva. ¿Vale? Si en el caso de que se declare enemiga la fortuna. Y además, para completar, tantos de Bellón que se le han dado para el pasaje o flete. Deberá completarse hasta 50 ducados de Bellón. Es decir, le han pagado una cantidad para el flete y entonces le quedaría otra parte. Ordaindutakoa bidaiarentzat ez da nahikoa, beste pixkat tokatzen zaio senipartea bezala, ezta? Eta bainera ohea eta kutxa. Eta finalmente a Antonio María, que se halla en ultramar, después de habérsele hecho el coste del flete de la embarcación en que se marchó, siempre que recalare a este país, acusado de la miseria por la injuria de la suerte, se texto, ¿está? Deberá levantarle la casa. Etxean jaso, pentsatu du, ez? Terderaz jarri du levantarle. Hau da, jaso egin behar du. Etxera, bueltatuko balitz, ez dakigu non dagoen, bueltatuko balitz, jaso behar dezu. Zu zea maiorazgoa, zu jasotzen dezu la mejora del quinto y del tercio, bai? Orduan zure obligazioen artean, hau dago. Bai? Orduan, honekin pentsatzen dut nahiko garbi gelditzen dela kapitulazioak egiterakoan edo testamentuak egiterakoan denok eskrituratzen genuela. Bai? Eta momentu batean ez bada ezkontza paper bat egiten, izan leike gauzak oso garbi daudelako. Bai? Orduan, hasieran Goikotxeako familian azaldu zitzaidanean ezkontza papera falta, pentsatu nun akats bat zela. Baina orain ja, 10 urte pasata gero, eta hainbeste eskitura irakurrita gero, jabetzen naiz, edo niegan dagoen hipotesi sendoena da, hori ez da horrela, hori izan akatsa izan. Han garbi zegoen, zeini zer tokatzen zitzaion. Zergatik, testamentuan esandakoa nahikoa zan, gero eskonduzian, egun batean papera sinatu zuten, baina ez zuten paper luze bat eskituratu bakoitzak zedek hartzen zuen eta abar. Eta gero, egin zuten izan zen testamentu bat. Baina nolabaiteko txandapasa bat egin zuten. Orduan, hori ere, bost mendeko etxe hauen jabeen kateak egiterakoan kontuan hartu behar da. Ez da, hasieran gertatu zitzaidan bezala, eoskortu behar testamentu guztik eta eskontza hitzarmen guztik bilatzen, baizik eta bilatu behar da legitimak ondo partitu diren. Eta arazorik dagoen edo ez dagoen. Orduan, momentu jakin batean ez dago ezer, baina badago obligazioa ordainketa da, ez? Hay una obligación. Vamos a leer la obligación. Eta obligazioan, hain zuzen jartzen du hori, hitz egin zutela, eta geratu zala eskontzen zenean, hainbeste pagatuko ziotela, ez dakizerta. Orduan, ez da kontratu bat, da orrialde bat, askoz gutxiago pagatzen da, eskribau batenean,
horri beteko eskitura baldin bada, bai? Orduan, horrekin hori izango litzake nolabait azalpena funtsezkoa zer gertatu zaigun 14 urte hauetan 5 mendeko historiak egiterakoan. Baina, ez dut esan, azpian, eraiki dugun honen azpian, lur hori izan daikela lur desastroso bat. Hau da, nahi duzu zerbait aurkitu eta ez dago. Ez dago, ez dakizulako ze eskribauekin egin zuten lan. Edo ez dago, eskribauoiek, naiz eta zu jakin, oraindikan ez daude katalogatuta, eta ez daude indizeak, ezta ere ez daude interneten, ez da? Orduan, oso importantea da jakitea ze eskribauekin egin zituzten beren gauzak, eta eskribau horren aurkibideak interneten dauden edo ez dauden. Gero, orduan, nolabait aipatu orain arte, nolabait hau egiteko planteatu ditudan konzeptu importanteak izan dira. Errepaso bat egingo dut. Konfirmatuen zerrendak, kofradien zerrendak, fabrika liburuak, matrikula parrokiala, testamentua, eskontza hitzarmena, seniparteak eta matrikula industriala. Horiek dira, aipatu ditudan nolabait konzeptuak importantea direnak. Eta hitzaldiaren bigarren partea laburtu beharrean nago, eta hemen arkitekto lagun batek galdetu zidan ea artxiboetan berak ikertu nahi zuen etxe bateko obra nagusian eskitura ea topatu zitekeen, ezta? Eta orduan egin gendun lan hori, baina beste enfoke batekin. Hau da, kontuan hartuz, jakin behar gendula, historia horretan, ze momentutan familia hori bere bilakaera sozioekonomikoa ona zen, ezta? Lehen bailen aurkitzeko obra importantea hori izango zalako. Orduan, Lopetediren kasuan, 15. mendean hasten da oinetxe hau familiarekin azaltzen, eta beste etxe asko bezala zorrak sortzen zaizkio, hipotekak egiten ditu, eta azkenean konkurso akreedores bat sortzen zaio, 1750 inguruan, etxea azaltzen dute, etxea konkursoa almoneda ateatzen da, eta noble baten alargunak erosi egiten du, ezta? Baina handik gutxi, 1750 inguruan, baina handik gutxira, 1700 eta 87 inguruan, 88, Lopetedi familiurtako indiano bat, Don Bartolomé Lopetedi, bidaniko Palazio Iriarte ezagutuko duzue, Palazio Iriarte Politori, orduan hor jaiotakoa eta palazio horren egilea, palazio hori berak eraikitzen du, 1820ko hamarkadan, baina lehenengo gauza egin zuena izan zen bere familiaren oinetxea erostea. Hau da, Kadiztik erosi zuen Baliarraingo etxe hori. Eta berak, momentu handikan urte batzutara, egin zuen gaur egun ikusten dugun obra. Hor ikusi dezuen obra hau, obra nagusi hau, hauxe. Hauxe. 1700 eta 82koa da. Bai?
Orduan, zergatik beste enfoke bat, bazuk aurkitu nahi badituzu obrak eta familiaren historia egiteko beste konzeptua da kontaduria de hipotekaz. Kontaduria de hipotekazen, justo erregistroak sartu baino lehen, 1870 inguru hortan sortu baino lehen, bildu egiten dira hipoteka guztiak eta etxero, karpeta bat sortzen da eta desordenatuta sartu egiten dira. Desordenatuta, baina sartu egiten dira. Balerrengo kontaduriaz, Lopetegi, 1769, lehenbizikoa, baina urrengo orrialdea juten gera eta 1754. Urrengora juten gera 1615. Bera, hementxe, 1615, Miguel Lopetegi. Orduan, horrek esan nahi du, zuk ondoan daukazula, hipoteka liburuan, zu daukazula eskritura hori, beraz, joan zaitezke, 2 mende, 3 mende, badakizu zendan jabea, hemen jartzen dizu, propiedad. Eta norekin egin duen, ezta? Orduan, beste estrategia importantea hori izan da. Contaduría de hipotecas. Pasako dut, hau izango izake, Balerrengo libro de hipotecas. Eta urrengo puntua 5, contaduría de bienes, hemen Casa Ponsoli buruz, Juan Agirre eta Bilok historiari buruzko hitzaldia eman genunean, nahiko garbi ikusi izan, ze interesgarria zen kontaduria de bienes bat topatzea. Zergatik, kontaduria de bienes dalako narratiba vital bat bezala, baina sozioekonomikoa. Orduan, hori topatzen dezunean, nahiko informazio pila eskuratzen dezu. Hemen adibidez, baina ikusiko ezue. Contaduría de los bienes fincados al fallecimiento de don Bernardo Ponsol. Bera izan zen, Bernardo izan zen. Eta, orduan, supuesto kadijoa, ez? Supuesto bakoitza, suposatzen da, historikoki kokatua dagola, erreferentzi badokazula gainera eskritura hori lortzeko, eta bar. Beraz, ari zera, denbora tarte bat, hau hasten bada, 1800 eta 38 inguruan, edo 30 inguruan, hor hasten bada, beraien dendaren inguruko mugimentua, 1800 eta 70 arte, 40 urte horiek, erabat deskribituta daude horrelako kontaduria batean. Orduan, zuek sartzen bazeate, irakurriko dizuet. Don Bernardo Ponsol estuvo casado en primeras nupcias con doña Josefa Antonia Ibarzabal. Ya lo sabíamos. Baina, segitu dezagun. Y tuvo en este matrimonio 3 hijos, Agapito, Lucasia y doña Rafaela Ponsol Ibarzabal. Todo esto ya sabíamos del seminario. Baina, bigarrena, el 18 de enero de 1844 falleció. Hori ez. Orduan, hasi zain zau, kontatzen, beraien bizitza eta beraien ondasunei lotutako datu importante guztiak. Orduan, oso estrategia importantea da bilatzea. Zuek galdetu dezakezue, kontaduria eta azalduko zaizkizue pila bat. Hemen, los supuestos. Vale. Eta horrekin batera azaltzen zen, nola da, inventario de bienes. Orduan, inventario bat izan daiteke gauza txiki bat, edo izan daiteke gauza aberatsa, ez da. Kasu honetan, Bernardo Ponsol denda ona, ez da, orduan, 6 maila sozioekonomikoetatik jarri beharko genuke 4. mailan, baina eroso mugitzen zana. Hau da, ez da bakarrik etxea eta denda eta ez fabrika, sombrero fabrika ere bazeukan, lantegia eta errekursoak eta dirua.
Orduan, inventarioan azaltzen da, dinero metálico, alhajas, efectos públicos, hau da, inversiones, títulos, los muebles, los bienes raíces, la casa, la tienda, el taller, los créditos y los documentos de la casa. Normalean, zuek erosten dezutenean etxe bat, azkeneko eskitura jasotzen dezu, ez da? Baina hemen ez, hemen dago 1830 lehenengo aldiz Casa Ponsol, bai, Narrikakaleko laugarren ora, noiz eta nola hasi zan aklokairuan, gero erosteko, zer egin zuen horko tailerrarekin, eta bar, ez da? Orduan, horrelako kontaduria de hipotekaz bat topatzen dezunean, suposatzen duena, inventario bat daukala, inguru, familia horren, belaunaldi bat edo bi, nahiko ondo bezarkatzen dezu, eta beraz oso interesgarria da estrategia bezala. Eta bukatzeko, ikusi dezutenez oso ezberdina da egitea jabeen katea bilatzeko Pepe Mujika nongoa zen. Bai, hortarako genealogia egin behar dezu batez ere, eta ze problema sortzen zaizkizun, horri erantzuteko beste datuak bilatu. Baina, galdetzen baizute, obra bat, zurizea jola dizu. Etxe hortako nolabait egoerak genealogia kompleto bat izan edo ez izan. Zu jakin nahi duzuna da, lehen bailen ea saltzen dan obra. Eta ez bada saltzen obra noiz da 15-16ko katebegi hauetan noiz da momentu sozioekonomiko egokia, obra hori emateko. Zu gero hor, ez bada ikusten, juteko hango eskriba hauetara, eta bilatzeko, ez da. Eta hori oso gauza beste mundu bada. Eta beste mundu bada ikusi dezue, nahi badezu adibidez ikertu, jantziak, bai? Zergatik, jantziak direlako beste kategoria bat. Orain hiltzen naiz papatean, eta igual nire jantziak ez dira inun azalduko. Banatuko dira beste gauzak, beste ondasunak, baina jantziak donatu intzituzten. Beste kategoria batean daude jantziak, eta ikertu nahi badugu, beste ikuspegi bat behar da 5 mendeko egitura honen barruan. Eta orduan, azken estrategia bezala, kuraduria aipatuko nuke bukatzeko. Kuraduria edo tutoretza lana izango litzake. Alegia, bapatean hiltzen da aita edo hauen kasuan bezala, bandesen kasuen bezala, aita amak hiltzen dira kolera morbo horrengatik, ezta? Orduan, testamenduetan, albacea bat, testamentu betearazle bat izendatua dago, eta kurador bezala, tutore bezala ere izendatua dago. Orduan, berak, momentu hortan, egin behar du, inventario bat, zer daukaten, Ramon eta Astensionen seme alabek zer daukaten, eta gero gastu horien lagundu beraiei eta gastu horien jarraipena. Eta 18 urte edo 19 urte betetzen dituztenean, orduan, edo eskontzerakoan, orduan, kontu kitapena, ez da? Kontua garbitu eta berari voltatu ondasun guztiak. Bukatu dut nire tutore lana. Orduan, inun irakurtzen ez dituzun detaileak daude. Parregarrizko detaileak. Jakin dezakezu, 1656an, nork perpatu dion eskontzarako karnero, ez? Y que el carnero estaba estofado porque iba con almendras. Orduan, detaile guzti, gasto guztiak jasotzera behartuta sentitzen da tutorea, dena justifikatu behar duelako. Eta justifikatzen duen egunean, alde bakoitzetik dago kontulari bat, horren jarraipena egiten. Orduan, azkeneko bi pusketa hauek adibide bat dira. Hauek dira 1650 ingurukoak, ezta? Eta hauek dira munita aizpak albizturkoak. Y también, y así bien, el dicho
El dicho Urreta le hizo cargo de un manto nuevo de guereto y otro de sarja. Basta, y 3 jubones, uno de tirela bueno, otro de gorgarán viejo y traído, y el tercero así bien de gorgarán viejo, y de una basquiña de paño de Segovia, color mezcla oscuro, y de otra saya de raza de color parda vieja, y de una ropa de paño negro traída, con collar nuevo por de dentro, de 2 sayas traídas de estameña, eta bar. Orduan, egindako gastuak oso, ikusten zutenez, oso zehatz. Eta hemen, hau da beste kaso bat, hau da Elola, Agerre etxekoa, gurasori gabe gelditzen da, eta orduan urtume edo Ezeiza urtumeko Miguelek zaindu behar du, ez? Bere tutorea da. Eta esaten du, y le pasaron también en cuenta 11 reales que pagó la dicha María a Martín de Mendiola, sastre. 1650 sastre. Lehenengo sastrea, albisturkoa, garai hortakoa. Interesatzen zaizu? Goazen, venga, a ber, zein zan gizon hau? Bai? Orduan hemen eguneroko bizitza hemen asaltzen da. Kuraduria hauetan. Eta hauetaz gain baita ere pleitoetan. Pleitoetan baldin badago interrogatorioa, hor ere korregimenduko pleitoetan asaltzen da. Eta orduan, bukatzeko, zuen galderak baino lehen, esango nukena da, azkenekoari lotuz, badaudela, nolabait, esango nuke, ikerketa marko ezberdinak orduan sortzen zaizkigula. Segun eta eskaera egiten dizunak edo jakin nahi duenak interesatua dagoen obran edo zertan interesatua dagoen ordu zure ikerketa markoa 16 belaunaldiak ateatzeko forma badu. Eta eskatzen badizute beste zerbait, beste forma bat hartzen du. Adibidez, baldin bada komertzio bateko, oial saltzaile bat, seguruna jungo zea inventarioen bila. Inventarioen bila. Ea noiz egin duten dendako inventarioa. Nik honekin bukatuko nuke eta zuen galdera bat beste gustora erantzungo nuke. Lehendabizi ez diet inolako lanik eman, eta Zuberri, galderaren bat mesedez? Bai. Bueno, Mikel, lehenik eta behin esan, izugarrizko meritua duzula, ez? Ni, litzen nahi txuntuta, zuk oso errez esaten duzu, ez? Eta aintzat ematen duzu, hor, argi ikusten duzue, eta tararien dara, batzutan bai, baina ez dakit adosengo zaten nekin, baina nik segun ze paperekin ez dute bate jarraitzen. Orduan zorionak, meritu asko daukezu. Eta, nire galdera zan, kuriosidadez, ja aipatu duzu, ez? Badiez kuradurian kasutan, baina hainbeste hipoteka, eskritura tarten, ze datu, hainbeste urte eta gero, ze datu daukezuela kuriosoa edo, ze datu aurkitu duzu xelebrea, ez dakit, aipatu daikezuna guri gaur. Xelebrekeri bat? Bai, kuriosidadez, hainbeste datun arten, ez dakit, egunerokotasuneko txaskarrion bat, edo esaten duzuna, ez? Bixate... Bueno... Kontatu bitxekena, hemen. Gertatzen dena da, lan hau egiteko etxe ibili behar duzu. Orduan, zerbait idatzi aurretik, zerbait idazten dezunean, jendeari irakurtzen diozu. Orduan, hor sortzen da, harreman polit bat, eta, orduan, eta momentu unkigarri ezberdinak, segun eta,
zu nolakoa zean, ez da? Orduan, adibidez, nahiko kuriosoa da ikustea ze tenaldi ematen den familia baten, ez da, gurasoak hiltzen diranen, bai? Baina ikusten dezunean, ez dutela jaso urte hortatik atzerako informazioa, eta ikusten dezunean urte hortatik atzera, etxeko sarreran zuk ikusi dezun eskritori hori, hori eskribau batena da? Guk beti jaso deu. Orduan, karo, eskriban horien lanak eramaten dizkiezun egunean, eta kontatzen diezunean, ez da, ze historia daukaten, hori da, takit nola esan, gehiago ezin da eskatu, ez? Hildako zerbait, ez da, erabat izkutun, ez, lurpean, betirako geratu den zerbait, ez, aurkitu dezu, ez? Eta gero beste alde batetik, badaude narratibak sortuta daudenak, denok ditugu gure familian, ez, esplikazioak, baina dokumentatu gabe, ez? Eta orduan batek igual galdetu iten dizu, jakin nahi du hori nolakoa izan zen. Eta esate dizu, eski gure amuna hiltzan atxistan, ez? Eta alako talako etxeak zitun, eta karo, ni jakin nahi dut, etxe horiek nun daude Tolosan? Eta nik atxistan eukin ditun erleak. Urte mordo batean. Emakume hori ez etzan ezer atxistakoa. Nola esplikatzen diot nik nahastuta dagoela? Orduan, momentu hori da baita ere pauso bat ematen dezu atzea, eta esate dezu, ni ez naiz etorri honea inor mintzera. Orduan, momentu hori da, narratibak, familietan dauden narratibak, denok, nik esango nire kolkotik, gauzak bilatzen ditugu, saiatzen gara gauzak politak aurkitzen. Nahi dugu gauzak politak aurkitu. Orduan, dokumentuak ez datu zenean bat, zure narratiba horrekin, hor sortzen da interpretatu behar bat, eta agian ez da pentsatzen dezuna. Claro, denok interpretatzen dugun, segun eta ze bizitu dugun, ze bagaje dugun, eta orduan benetan oso interesgarria da narratibak, dokumentatu gabeko narratibaen inguruan sortzen diren egoera ezberdinak, ez da? Eta hori kontatu behar da, edo ez da kontatu behar. Eskerrik asko. Horrelako, nik galdetuko nizuken zein izan da arkitu duzun altxorrik handiena. Aurkitu duten altxorrik handiena? Bai, zuretzat bintzatola momentu batean. Altxorrik handiena? Gogoratzen duzula bintzatola momentu polit bat, ez? Zerbait arkitu duzunean... Oso polita izan zen, oso momentu polita izan zen, laguna izan gendun auzokoa hil egin zen, eta beharekin tratu handia gendun, eta behetxeko historia eta egina neukan, eta jabe berria etorri zen, kontatu nion, pixka bat, historia eta obra bat egiten hasi zen. Eta egun batean deitzen dit, Mikel, hemen, dana garbitzen nahi ginela, hemen azaldu dira, ez dakizek, txorikabi bat eta kaka eta kartoia eta nahi aldezu etorri eta ikusi hau zer dan. Bai, jungo naiz. Eta jo nintzen, eta zan gure lagun honen, aiton amonak etxea erosi zuteneko eskitura. Berak zeukan bere ohearen gaineko kuartoi hortan, zulo batean sartuta.
Orduan, gero, normalean ez da jakiten, ekarri dizuet, norbaitik ikusi nahi badu bukatzen dugunean, hau izango litzake 5 mendeko historia bat, ez da? Olatza. Gero, beste bat azaldu zaigu, eta Jose Mari eta Gilagari esker, hemen daude material hauek, ez da? Hemen egongo litzake 5 mendeko jabekate bat. Eta, zesan behar nun, zesan behar nizun? Lehenbizik albitu zerman politena, esan diazu, eta zitzea. Bueno, bai, eta orduan oso polita izan zen Goikotxean, liburu zahar batzuk topatzea, 16. mendetik 18. mendera, eta balioan jartzea. Horretarako Ramon Martinek lagundu zigun, pixkat katalogatzen, eta prozesu osoa ikusi genuen. Liburuak ondo zeudenak, pixkat jota zeudenak, eta pececillo de plata janda hautsa besterik ez zeon tokia ere. Orduan, ikusten dezu dena, ez? Eta etxe hori ezagutzen duzu, bai? Eta ganbara hori ere bai, eta ganbara hortan jantzizarrak eta liburutegi zarra egonda, ez zuten sartu inventarioan. Orduan, inventarioen inguruan, ez dizuet, nahiko hitz egin dut, ez? Baina inventarioen inguruan badago, inventarioen interpretazioaren inguruan. Inventario fotofinish bada, baina prestatua dago. Orduan, inventario hori horren aurreko egunetan, urtetan zer gertatu den, nork daki. Zenbateraino atea itzakegu ondorioak fotofinish horrenak, ez badakigu ezer aurreko tarte horietaz, ezta? Hor dago interpretatzeko ikuspegi ezberdina daude. Beste galderaren bat? Hernani inguru ikertzeko inguruz, nondik hasi beharko nintzake? Esan behar duzu, mikrofonotik gauza bera. Hernani buruz ikerketatxo bat egiteko, familiari buruzko ikerketatxo bat egiteko, nondik hasi beharko nintzake edo zein izango nintzake informazio bide egokiena? Bai, lehenengo nik lagunduko dizut, gero esaten didazu nora idatzi eta erantzungo dizut. Nire baldosa albistur da. Orduan, nik kontatzen detena da albisturtik, eta orduan balor de kaso dauka, baina nik ezin dut generalitza egin. Albisturrek ez dauka ze ikusirik Hernanirekin. Hernani ze izan dan. Ez dauka zer ikusirik. Orduan, nik ezin dut hitz egin, eta ez naiz aritu Hernanin. Baina, bai erantzungo dizut, jende asko dabil artxibotan eta esango dizut. Segun eta ze bilatu nahi duzun. Ze gai eten inguruan edo garbi dakizu? Baserri baten historiari buruz, historia, testamento falta eta hori pixka bat. Hori esango dizut nola egin, bai. Gero esaten didazu helbide bat. Eta antropologia ikasle gazteari etzaio ezer bururatu. Ez daukazu, seguro nago, nire ikaslea izan zerelako, dauzkazula galderak. Beste gauzatxo bat hortik aparte, dokumento guzti beti erderaz dira, gaztelaniaz, ezta? Noiz hasten dira aurreneko aztarnak, aurreneko pausoak euskeraz? Gipuzkoan? Bai. Gipuzkoan daukagun guzia erderaz da. Daukagun euskararen presentzialik handiena da Burdinolen inguruan da. Burdinolen hiztegia
erderaz idatzita, baina denbora guztian euskarazko hitzak erabili izan ditugu atzo arte. Antxor Mari Mitxelenak egin du Goizueta inguruko Burdinolen deskibapena, eta han egongo da 240 hitz inguru, esan beharrean pesebre, esate zuten una aska, eta dena euskeraz. Eta hori harrigarria da, nola mantendu da hiztegi hori. Etzekiten erderaz nola esan. Orduan, hemen bai ikusten duguna da, hainbat, baneukan adibideen bat, baina ja luzeri joata, baina bi eskibano mota dauzkazu. Batek onartzen duena egoera eta horren esaten du. Y un arado que llaman bostortz, y otro que llaman arrea, y otro que llaman goldea. Egiten duenean inventarioa, ez? Eta beste bat berriz hasten da. Y un tridente, y un quinquedente. O sea, se inventa palabras que no, para no usar el término euskérico. Baina artikulu bat edo beste idatzi dugu, Jaurisoak eta biok, euskeraren presentzia testu hauetan, ezta? Eta oso gauza politak azaltzen ari da, eta Oiartzunen adibidez, Oiartzunen udalak egin du artxiboaren eguneratze bat, eta oso gauza interesgarriak azaldu dira. Adibidez, Gorostazka, zizan lehike Gorostazka, euskaltzale hori, Gorostazka zizan lehike. Otazka, bai ez, otea, otajakia, otea txikitzeko, bai, eta orduan gorostazka, gorostia txikitzeko maila edo aska, ezta? Eta han gorde da, adibidez, gorde da, hitz horretaz aparte, gorde da baita ere euskeraren erabilera bat, baina ni ez naiz jakitun zenbateainokoak zuri kontatzeko, baina badakit testuak daudela euskeraz jasota. Eta gorostia erabiltzen zuten aberei jaten emateko. Eta multak daude gaizki gestionatutako gorostidia eukitzagatik. Etxulako behar bezala zaindu gorostidia. Multa. Hor ezin duzu sartu abererik elikatu dadin. Gorostia otea bezala. Otea aberentzat, baina baita ere, eta beste erabilerak ere bazitun oteak, ez da? Eta hori dan azaltzen da, eskitura zarragoetan azaltzen da. Eta orain nik galdetzen dizuet. Hemen, igualmente se le pasaron en cuenta otros 9 reales y cuartillos que dio a la dicha Isabela de Munita, en veces con más otros 2 reales en dinero, para sus holguras de entretenimiento por el tiempo de las ledamas y otras fiestas. Por el tiempo de las ledamas y otras fiestas. Nik ez dakit, zuek lagundu behar didazue. Antxona Gerresonondo zanak, esaten zuen, ez zuen euskera eroso aritzeko gaina ez zuen ikasita. Esaten zuen, el día que encuentres algo interesante, abre carpeta. Nunca sabrás a dónde te puede llevar. Zer dan de damas? Bueno, ondo iruditzen baldin bazaizue, bertan utziko dugu gaurko hitzaldia. Eskerrik asko guztioi bertaratzeagatik, eta eskerrik asko zurire Mikel, hitzaldia emateagatik. Eta gogoratu bihar ordu berean beste hitzaldi bat izango dugula, Miren Iraeta, Sofia Marcos eta Oiane Mendizabalen eskutik, Potioka, Euskal Herriko poniaren jatorri eta ondareari jarraika izenarekin. Eskerrik asko guztioi eta bihar arte.